Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun zientasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakitula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoinuz, hori jainko, apostolu doaiak eman zenizkion, Bizente Paul presbitero santuari, behar zuen laguntzeko eta ediz gizonak prestatzeko. Emain duzu, haren espiritu berak soturik, ark maitatua, maita dezagula, eta ark irakatsia bete. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizitza, gizaldi eta gizaldietan. Zakarias profetaren burutik. Egun haietan, diren guztien jaunaren hitza etorri zen. Honela dio, diren guztien jaunak. Maitasun minberaz maite dut Sion, bihotz garbiziz dut maite. Honela dio, diren guztien jaunak. Ni Sionengana itzuliko naiz, eta Jerusalenen erdian biziko. Eta Jerusaleni hiri leial esango zaio, eta diren guztien jaunaren mendiari mendi santu. Honela dio, diren guztien jaunak, berriz ere eseriko dira, Jerusalengo enparantzetan, Andre gizon zaharrak, nor bere makila eskuan zaharraren zaharrez, eta jostatzen dabiltzan eskamutikoz beteko dira enparantzak. Honela dio, diren guztien jaunak, hau ezinean iruditzen bazaio, hala izango ote da nere begietan ere, dio diren guztien jaunak. Honela dio, diren guztien jaunak, nik salbatuko dut nere herria, sortaldeko lurretatik eta sartaldekoetatik. Ekarriko ditut eta Jerusalenen erdian biziko dira. Haiek izango dira nere herria, eta ni haien jangoikoa. Egian eta zuzenbidean, jaunak esana. Erantzun salmoa, berreneikiko du Sion jaunak. Berreneikiko du Sion jaunak. Atzerriek begirunez hartuko dute zure izena jaunak, lurreko errege guztiek zure goitasuna. Jaunak Sion berreneikitzean, bera eder agertzen denean. Berreneikiko du Sion jaunak, behar zuen otoitzera bihurtuko baita, eta ez du gutxietsiko horien otoitza. Berreneikiko du Sion jaunak. Jauna zuekin. Jesu Kristoen evangelioan San Lukasen burutik. Aldi hartan, eztabaidan ari ziren ikasleak, zein ote zuten handiena bere artean. Jesusek haien bihotzeko gogoetak ikusirik, hautxo bat hartu eta bere ondoan ipini zuen, eta esan zien, hautxo hau, nire izenean hartzen duenak, ni hartzen hau, eta ni hartzen hauenak, ni bidali nauen hartzen du. Beraz, zuen artean txikiena dena, hori da handiena. Joan, honela mintzatu zitzaion, Maixu, zure izenean deabloak botatzen zituen bat ikusi dugu, eta guk galerazi egin nahi izan diogu, ez baita gurekin, baina Jesusek esan zien, ez galerazi, zuen aurka ez dagoena, zuen alde dago, jaunak esana. Hainbeste alditan bezala, gaurko evangelioan ere, txikiak, aurrak horiek dira, Jesusen bihotzaren kutxunenak. Pentsatu dugu, Jesusek hoxe erakutsi nahi izan zigula. Txikienak, baztertuenak,
esan genezake gaixoak, gaizki ikusiak direnak, horiek denak guk kristauok modu bereziak maitatzen saiatu behar daukagula. Horregatik, oso gutxitan ikusten dugu Jesus haserre evangelioan, baina gutxienetako bat da bere ingurutik aurrak usatu nahi izan zituztenean. Segur asko endredatzen edo gaituko ziren eta apostoluek gogor egin zieten horrei utzi maixoari eta berak haserre egin zirela esaten dugu evangelioak. Horregatik pentsatu behar dugu gure erlijioan txikiak, behartsuak, baztertuak, beti toki berezi eduki behar dutela. Jesusek modu honetan jokatzen zuelako eta bere ikasleen erakutsi zielako gauz, esan genezake, esentzial bat bezala, ezinbestekoa gure mentalitatean, halako mentalitatea ukitzen dugu Jesusek. Ez, esan genezake, mentalitate mundutarra, batez ere pertsona importanteak, pertsona itzalaudikoak, pertsona dirudunak, pertsona halako kargu bereziak dukatenak, horiek hobekien tratatu eta txikiak, baztertuak eta beste modu batera edo zer esanik ez, horiek hankazpian hartu edo bizki tratatu edo horik jakin ez. Baina Jesusek ez du nahi pertsona importanteak gaizki tratatu ezagula, baina hobeki txikiak, behartsuak, baztertuak. Hori da nolabait ere, Jesusek guri transmititu nahi dugun mentalitatea. Eta gaurko egun horretan, Elizak ospatzen du, San Bizente Paulekoa. Etxatu behar dugu, garai Frantziko santua, eta halako garrantzi handia edukizuena. Berak, bere gazte denboran, garai hartan ala izaten zen askotan, familia on batekoa zen, eta apez sartu zen baino, osakizake, halako importantea, karlo handitan eta estilo hortako mentalitatearekin. Eta horrek izuen halako bihotz daritze sakon bat, konbertsio sakon bat. Eta batez ere, bi gauzetara dedikatu zen, bere bizi osoan, bere bihotz berritze horren ondoren. Eta izan duzan lehenengoa, gaixoak eta behartsuak, zaintzera eta bigarrena beste apezak eta formatzera, ezitzera. Batez ere, apez izan nahi zuten gaztei halako formazio on bat, bai intelektualki eta baita ere moralki. Eta bi horiek izan duzidan bere helbururik nagusienak. Eta lan handia burutu zuen. Baita ere, gaurko evangelioa gaur tokatzen zen, ez San Bizente bezalako, baina esan genezake oso ongi datorkiola San Bizenteri. Normalen modu hautan, irudikatzen baita gautxo batzukin inguruan erakusten laguntzen pobre guztioi hala egiten baizien. Eskatzen diogu bada, guk ere berak evangelioak eskatuta izan duzuen borondate hori bestei laguntzekoa guk ere izan dezagula. Eta egin ditzagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu, bereziki gaixorik dauden guztien alde, jagoikoak indarra, itxaropena eman dezaien eskabezaien jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko ezasantua bereziki gogoan hartuko dugu Ramon Aiartza, jaunak bere baitan hartu eta handik gure egin bezan eskabezaien jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
gora bihotzak, eskerrak jangoiko jaunari. Egoki da bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, baita guztiz santu, jango ikoan guzti du beti ere horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Vicente Paul santuaren jaiegunean, poza ematen diozu zure elizari, indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren izaz, baita laguntza ere haren opentzaz. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu oratzarrean. Saldo zutenean eta bere gogoz burutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak eman ezatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok botatik, hau bere gorputza bat da, zuen zateko duena. Afalo berdin karizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok botatik, hau bere odolaren karizatuta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat nekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren enkarizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldaren zure santitzari onartu daituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin behitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazun maitasun osoa Frantzisko gure irasantuarekin, Frantzisko gure antziarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean batiran mesedeak eta hildako guztiak, bereziki Ramon Aiertza, Aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkidu horren, guk guztiok betiko bizitza egitxe dezagun, Kanoikoaren ama Maria Koatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta izaki guztietan zure adiskiren izan diren santuekin, haiekin batean horrez ditzagun, Jesu Kristo zure serbiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alduzti hori Espiritu Santuarekin batean, ospetaritza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure ira, zeruetan zerena, santu izan ere zure izena, etorgeni zure errenua, egin beti zerena zerua zezela errenua. Emailu dorro egunetako egia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrenei barkatzen gure zerezkero, eta ez
betiko zorionak itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaigu dela. Jesu Kristo gure jauna zeresma da apostoluei bakea uzten dizuen ere bakea ematen. Begira zure elizanen sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman duzu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, bai zure bakea eta. Jangoikoaren bildotxa, zuten zertazu. Hona hemen jangoikoaren bildotxa honan munduko pekatuak kentzen duena zorion suak jaunaren bildottuak.
buruz. Behartsuak ebangelizatu zituen zure semea, imitatzera eragiten digu Bizente Paul santuaren txertuak. Zure sakramentu honek indarberiturik, apalik otoitz egiten dizugu